Gas plazara etorri gara gaurkoan, arratsaldeko 7 betetzear daudela, hasi da dagoeneko umez jasten. Ikusten dituzue umeak bertan, eskenatokia ere bai, nire atzean, bertan Nafarroatik etorritako Zirika zirkusek zirkaos ikuskizuna eskainiko baitu. Zirkoa ikustera etorri zarete orain, gustatu egiten zaizue? Bai, egunero etortzen gara. Bai, egunero, bai. Amari bai, eta zuri gustatzen zaizu zirkoa? Hotza, ematen dio. Berari bai eta bestiei be. Bidekot, bai. Egunero gune honetara etortzen zarete, egunero egoten dira hemen aktuazioak. Egunero, 7etan, arratsaldeko 7etan beti dago, eta oso ondo dauz. Unientzako oso ondo. Eta gero egoten zarete, Bilboko ze gauza gehiago ikusten dituzue, txiki? Zezena, artifiziala, eta, bueno, bueltatxo bat ematen dugu hortik, txosnatik, eta, bueno, gauza asko dauz ikusteko, ondo dau. Gaurkoa gainera antzerki berezia da, zirkoarekin edo zerikusia daukana, nahiago zirko hau goikoa baino ala? Bueno, ez hau oraindik txikia da, orduan goiko zirkoa ez dakit, gustatuko jako ala ez, eta momentuz ba hemen hobeto. Gaur ere agian egongo da, paiasoak gaur gainera zirkoko gauzak egingo dituzte, akrobaziak eta olakoak, hori ere gustatzen zaizu? Zarete orain ona, ze ikusiko duzu hemen, zer egongo da hor? Un teatro. Bueno, en esta actuación, ¿vale? Ekarri dugu gure lagun berezi bat, Begoña deitzen da. Da hemen nire ondoan dagona ikusten duzue. Malabareak. Hori nitzi batu dizut, beste zerbait. Animaliak. Animaliak, hori ez dakit egongo den gaurrean, eta zuei? Paiazoak. Paiasoak. Animaliak. Animali asko ikusi dugun oraindik hemen, Hau oraindik ez da hasi, baina olako asko ez ditugu ikusi. Ume asko egoten zarete beti hemen edo gaurkoan nahiko beteta dago? Beste egunetan egoten da bete. Bai. Oraindik denbora falta da hasteko, agian oraindik etorriko da baten bat. Bai. Guztia zu esan, zirkoa zuri gustatzen zaizu? Bai. Gustatzen zait. Eta zer gustatzen zaizu zuri zirkotik? Paiazoak. Paiasoak, bi paiaso, bi animali. Ikusiko dugu zuetako nork irabazten duen, eta zer gehiago ikusten duzu Bilboko jaietan zuek? Joaten gara barraketara eta zuak ikustera. Eta egon zara bestelako zirkoetan, ze badakizu antzerki berezia dela gaurkoa, zirkoarekin dauka harremana. Zirkoa gustatzen zaizu orokorrean edo... Bai. Eta zer gustatzen zaizu zirkotik? Kokodriloak, Spiderman, paiazoak, denetik. Ainhoa, Zirika zirkus, konta egozun lehenengo hori zer den, lehen kontatu didazuta. Bueno, Zirika zirkus gure taldea da, 8 urte daramagu lanean, Euskal Herrian zehar, eta, bueno, hau da gure 6. Lana. Zirika zirkaos izena du, gure izenaren antzekoa da, azken ikuskizunaren izena. Eta Zirika zirkaosen gu beti egiten dugu antzerki zirkoa. Eta kasu honetan, zirko bat buruz da antzerki zirkoa. Ez ala zirko gehiegi hori, hau da, zirko batean antzerki zirkoa, kondo egozu pixka, zer da antzerki zirkoa hasteko? Malabare asko? Antzerki zirkoa da antzeslan bat, baina zirko teknikak erabiltzen dira barruan. Tardoan, kasu honetan, zirko bati buruz da antzerki hori. Bera, polintxe zalaparta da! Krispeta motoreta! Eta ni, loretsu traketsu!
pailazo, eta 3 pailazo horiek izango dira gero beste artista batzuk, agian hau ez da kontatu behar, baina ikusiko denez. Eta orduan izango dira akrobatak, Italiatik etorriko diren akrobata batzuk, izango dira Errusiatik etorriko den laban jaurtitzaile bat, Txinatik etorriko den orekalari bat, Kubatik malabarista batzuk, eta bueno, horiek izango dira dena. Guzti horiek hiru aktoreren artean egiten dituzu pertsonaia horiek. Eta batzu gehiago, baina ez dugu dena esango. Hori ikusteko egongo da. Gas plazan dagoela aukera, eta alere esan didazu, zirkoa egiten duzuela edo zirko teknikak, hori nola ikasten da? Hori ikasten da zirko eskolan. Gutako 2 ikasi dugu, Boli eta biok, Luis eta biok ikasi dugu Madriden, eta gero beti jarraitzen duzu ikastena, hau da, ez da gelditzen, beti zaude ikastaroak egiten eta bar, eta Maribelek ikasi du Iruñan, Oreka zirko eskolan. Eta zirko eskoletan eta gazteak sartzen dira, hau da, umeak aho zabalik edukiko dituzu segurazki funtzioak ikusten, badago nolabaiteko afiziorik edo? Gu klaseak ematen ditugu Iruñean, astean 3, ikuskizuna dugunean etortzen dira ordezkatzera, baina bestela astean 3 gu klaseak ditugu, badaramagu 7 urte, eta duela 7 urte aur batzuk daude gurekin, eta horiek daude engantxatuak, oso engantxatuak, izugarri gustatzen zaie. Eta gero gu nola ikasten dugu edo, badaude klaseak, badago oreka klasea, badago klaun klasea, hori ere klauna antzerki teknika bat da, pailazok erabiltzen dugun teknika, nahiko konplexua da eta nahiko gogorra lantzeko, baina gero oso polita lanean jartzen zarenean. Emozioak mugitzen dira asko klauna lantzen, ezta? Ni naiz oso aditua zirko kontuetan, gainera egia esan, askotan ere naiz joan zirkora, joan izan naizenean zirko tradizionaletara edo joan naiz, horre goian, lehen uste esan dizuela, kompetentzia egiten jarri zaituztela hemen Gas plazan, ze goian Etxebarria parkean ohiko zirkoa edo zirko mundiala izango da. Zerk desberdintzen zaituen noski pertsona kopuruak eta, baina zirkoa egiteko vanguardiarik edo badago, modu berririk badago? Goiko horiekin guk ez dugula animaliekin lan egiten eta ez zaigula gustatzen animaliekin lan egitea. Eta gero gu nahiko zirko normala egiten dugu, baina bai deitzen diotela zirko modernoa, baina guretzat zirkoa egiten dugu, eta... Modernoarena izendapen kontua da, azkenean etiketa kontua baino ez da. Gure ustez etiketa bat da, baina guretzat egiten dugu zirkoa, ez da ere, ez dakit zein izan daiteken desberdintasuna, baina nek ikusten dudana da, hori, haiek bizi direla zirkoan, oso polita da, niri adibidez hori izugarri gustatzen zait, eta mendikara ibiltzen dira gu etxera joaten gara, gu Euskal Herrian gaude beti, Euskal Herrian egiten dugu lan, orduan beti joaten gara etxera lotara, iaia egunero, eta haiek ibiltzen dira, bizi dira karabanetan eta bizi dira zirkoan. Zirkoa aipatzen da umeentzako izaten dela, orain momentuz umeak ikusi ditugu ere xerita, zintzo, zuek ikusteko desiatzen, baina umeentzako ez direnak ere egiten dituzu, ez da zuek? Bai, guk oraintxe bertan izan dugu ametxetan zirko kabareta, orain ja ez dugu saltzen hori, baina daukagu ikuskizun bat bakarrik helduentzako dena, aurrek ikusten badut ez da zer gertatzen, baina Pantxika Lamur da pertsonaia, eta bada nik egin beharko hanko du izena izenburuak, eta helduentzako da, bai, oso nahiko pikantea da pertsonaia, eta Umei helduta berriz hor badaude batzuk itxaroten dagoeneko, ez aiguzu nola lortzen duzu ordubeteko funtzio batean, umeak ikusten jarraitzea, hau da tentsioan jarraitzea, ez hastea arrausika edo ez alde egitea. Nik ere flipatzen dut. Ze gainera, askotan guri esaten digut, ez dakit nola lortzen duzuen, ze normalean, igual beste kontu batzukin igual ez direla hain lasai geratzen, eta nik uste dut sekretoa dela guk aldatzen dugula denbora guztian. Zirko disiplinak ditugu alde batetik, gero klauna agertzen dira. Orduan, aldaketa handia dagoenez eta mugimendu handia, kolore asko eta erritmo aldaketa pila bat, nik uste dut hori dela, mantentzen dituena, baina nik ere askotan flipatzen dut, baina nola da posible, askotan gaur bezalako egun batean kriston eguzkia egongo dela beraien gainean, eta nola goten diren pasen urtean euria, eta hor egon ziren, gu ere, baina haiek ere.
pues ez dakit. Eta orain ja zirkoa pixkat utzita, aste nagusia nahiko zirko bihurtzen da batzutan, esan duzu Iruñakoa zarela, guk ere badaukagu hortik solte iruindar bat, hor dabil, ikusi dute gure ikusentzulek dagoeneko, eta zer aurkitzen du hango batek hemen Bilboko jaietan, zuek esan didazulen egonda zaudetela aurretik ere, berezia alda aste nagusia? Egia esango dizut, aste nagusia etorri naiz bakarrik lanera. Anda, orduan ez zidazu erantzungo horrek. Ez dakit zein denez. Eta San Ferminak ez zaizkit bat ere gustatzen. Azken urtetik onera gutxiago, ze bueno, jaia ja ez da ez dira herriko jaiak, ez dakit hemen Bilbon zer gertatzen den, baina Iruñean behintzat ez dira gure jaiak. Ematen du nik gehiago esango nuke dela la Feria de Sevilla edo osea, ez dira gure jaiak, ez da euskal giroa gero eta gutxiago uzten digute pixka bate zabaltzen, eta, bueno, igual Euskal Herri guztian gertatzen ari dena, gertatzen da Iruñan, baina Nafarroan gaude, eta, bueno, denok dakigu zer den Nafarroa, ez da. Beraz, aste nagusiaren berezitasunik ez duzu ezagutzen, eta aurten ere ez zarete geratuko. Ez dut uste, bakizu zer gertatzen den, askotan geratuko ginela tokietan, eta baina, azken, lana da, eta guri gustatzen dugu pila bat gure lana, baina bukatzen dugunean da, askotan ez dugu ez da luzaketarik egiten, benga furgoneta eta etxera, ze urrengo egunean bauzu berriz ere joan behar duzu beste toki batera, urrengo egunean beste batera, eta Euskal Herria ez da handia, baina ez da txikia ere. Osea, gu bizi gara Iruñean, onera etortzeko daukagu 2 ordu etortzeko, etortzen gala, enkantauz, baina 2 ordu etortzeko, 2 ordu bueltatzeko, monta, desmonta, eskargatu, pues, bueno, badu... Baukazula lanan egiteko ere. Horixe da. Bueno, zorte hon, azken detaileak falta zaizkizue prestatzeko, ikusiko dugu aber umeak nola dauden gaurkoan. Horixe da, pues egongo dira fisiatuta, segurazki. Bai, hori ez dut denon kontua dela aste nagusi honetan, mila esker Ainhoa.